Gabon sariak, obrako olerkiak, 18. mendetik aurrera Euskal Herri osora hedatu ziren Gabon kanten sokakoak dira. Gabon sariak, antzerkiak, euskararen eta bertsogintzaren aldetik antz gutxi du El Borratxo Burladorekin. Gabon sariak, idazlaneko bertsoak, biribilagoak eta landuagoak dira. Entzun dezagun zati bat. Aurrera errezitalaria. Ezagun du munduak Jesus jaio dena. Hain dago mudatua, ez dirudi lehena. Lehen guztia zen pena, negar, nahigabeak, eta orain atsegin, gustu, algara barreak. Gorroto, errieta, auziak eta gerra, gaitzak, gose, gezur eta intentzio okerrak joanik, ia ez dago ezeren beldurrik, eta hala dago mundua zeru bat eginik. Abokatu eskribau eta merioak, mediku barbero eta botikarioak, ez dira behar, eta argatik izango da sarri, Hipokrates gaixoa xaguen janari. Ezpatak, lantzak eta beste arma guztiak erosten dituzte errementariak. Eta alferrik ez dadin galdu burdinura, erabiliko dira gure probetxura. Aitzur burdinak eta golde bihurturik, nekazari langileak ongi gidaturik, emango digu lurrak garia eta artoa, gaztaina, sagardoa eta ardoa nahikoa. Garia eta artoa, merke eta ugariago, gaztaina eta sagarra berriz urtero, eta ardoak galdurik lengo malizia ez gaitu mozkortuko, edan zia-zia. Ez da honezkero esango gezurrik bat ere. Egia esango dute dendariek ere. Joan da hemendik trampa eta fede gaiztoa, ia urgabe saltzen da tabernan ardoa. Basa arteko piztiak mantxo-mantxo eginik, ez dute ja elkar jaten, eta hain gutxi gizonik. Bat eginik guztiak elkarren artean, bizi dira etxai gabe, kontentu, bakean. Otsoa eta ardia zelai zabalean, sarri ikusten dira biak jolasean. Alberdanian txita azeriarekin, portugesa laztanka gaztelauarekin. Hoxe bai dela egiaz denbora urrezkoa, eta ez lehen koplari zaharrek erakutsitakoa. Orain haien ametsak egia sorturik, ikusten ari gara pozez zoraturik. Baina kenta berri hau gehitxo luzatu da. Nire eztarri tristea ia urratu da. Nahiago dut isildu, katarratu baino. Agur nire jendeak urrengo urteraino.